Irudietan ikusten ari zateten irudiak Asti futbol zelaikoak direla, konkretuki 1900 eta 82. urtekoak, baina gaurko albistegia zera da. Astiko futbol zelaia 25 urte betetzen dituela. Eta hori ospatzeko eguna izango da hemen Zarautzen. Astik 25 urte beti ditu gaur, 1900 eta 84 urteko abuztuaren lauean inauguratu zuten Zarauzko futbol zelaia, eta ez nolako nahi ere, Realak eta Atletikek lagunarteko partida jokatu baitzuten bertan. Egun hori herritarren oroimenean presente dago eta ekimen horren lekuko izan zen Paku Urkia ere garai hartan Zarauzko Kirol Elkarteko presidentea zena. Herritar guztiak bildu ziren zelaian festa ikaragarria antolatu genuen bertan, adierazi du presidente ohiak. Maila horretako inaugurazio baterako partida garrantzitsu bat antolatu genuen bertan. Realak eta Atletik taldeen arteko lagunarteko partida antolatzea erabaki genuen Zarauzko Kirol Elkartean. Horrelaxe adierazi zuen Paku Urkiak zuzendari batzordekoak. Hala ere, talde bakoitzeko entrenatzaileekin kontuan jarri eta bi taldeak Zarauzko zelai berrira gonbidatu zituzten. Herriko apaitz Don Ramonek futbol zelaia bedeinkatu ondoren partida hasi zen, besteak beste Manu Urbieta, Zamora edo Andrinua bezalako jokalariekin. Jarraian Zarauzko alkate Imanol Murori Zarauzko Kirol Elkarteko urrezko intzinia eman zioten klubaren eta kirolaren alde egindako lana eskertzearren. Egun berezia izan zen oso eta kirola aurrera ateratzeko egindako ahaleginak saritu genituen, azaldu du Urkiak. Izan ere, urteko gorrak bizi izan zituen Zarauzko Kirol Elkarteak Asti eraiki artean kluba sortu zenean 1900 eta 54. urte inguruan Arizbataldeko futbol zelaian hasi ziren entrenamenduak. Egin eta partidua jokatzen, zelaia herriko eremu basuan zegoen eta euria egiten zuenean neguan batez ere urez betetzen zen eta irterik ez zeuden arazo ugari izaten genuen, azaldu zuen Paku Urkiak. Askotan partida geldiarazten zituzten eta zelaian gainez egindako ura ezinik. Horregatik futbol zelaia Astien egingo zutela jakitean postu egin genuen Zarauzko Kirol Elkarteko kideak. Udalak Arizbatalde ingurako zituen planak zirela eta Zarauzko Kirol Elkarteari beste egoitza bat ematearren Asti zelaia berri egiten hasi ziren. Zorionez, zelai berrian ez genuen horrelako arazorik izaten. Beraz, gaur Zarauzko Kirol Elkarteari zorionak eman behar, Zarauzko futbol zelaia Asti kirolgunea 25 urte betetzen dituelako.